alde batetik salatu udalaren errespetu falta gure elkartarekiko, baita zentsura ere. Beste alde, bueno, aprobetxatu nahi genuen ere agerraldi hau eskertzeko jendearen elkartasuna, lagundu diguten guztien elkartasuna, eta ere, bueno, pues anuntziatzeko, pues aurtengo payasoen ekitaldia izan da inoiz egin dugun jendetsuena eta hunkigarriena, behintzat, bueno, hunkigarriena guretzako, eta orduan naiz eta gastuak handitu, ba, irabaziak izan ditugu, eta orduan bagareanek erabaki du elkartasunetik lortu ditugun irabazi horiek banatzen ere elkartasunez. Eta orduan hiru zatitan banatuko ditugu, Lizarrako ikastolari bere 50 urtegarren urrenean urrendutak daudela, Remontibal Eskola Publikoko de eredua 25 urte, eta Irri Herri Elkartea. Oteitzan Euskararen Eguna antolatzen. Guk segituko dugu lanean, eta maitasunez, egingo dugu, payasoek transmititu nahi duten mezuarekin bat egiten dugu, eta tinko, segituko dugu oin arte bezala, segituko gara helduen urtean ere hemen egiten, eta ateak irekita gutziko dizkigu bai udalari, eta bueno, bai, bestelako eragilei ere. Ciao, ciao, ciao.